Ze, estelena, ho? Kiba. Unkara du berriza. Kestore joputiak. Bai, zu normal utza, nibe relego aldaketa eskatu bizu bat. Nik mobiuko izu eta arixak sindikatuan, zati kola zintxosku tratau. Zuek, barriketa gutxiu eta produzitea, ba. Makina puta hau txabalizo ezetako anak etxikitxo beti. Inutioi, kagadia iria izan da! Dirua galtzen gabitzak ireatik! Inkompetentiai, inutioi, ez toko baketa nola erramizia. Dios! Kompetente alaku hoi! Zeabil, inuti alaku hoi! Produkzioa, produkzio! Azkena! Fuera, zu normalan buten do, zu normala haiz! Tomar por culo, a la puta calle. Behatzi urteko un behatez baino bote egin hau piezak, baina basura, tío, Ostia, gau izuat. Bueno, tranquil, auto apauko zuzela bai. Zeue, batu hau eduan hemendik zetikoiko jefiek ezintxuk ente hau relebua bukatu artean. Ik karri hori etorri nahi. Ke buena, bukatu relebua. Lortu zu jefia senteaitea. Aupa, jefe, oin zuen txanda da, ahi bat testigua.